Mundu osoan, jarrera antidemokratikoak biderkatzen ari dira, baita estatu Espainiarrean ere. Azken egunotan ikusten ari garen gertakariak, onartezinak eta oso kezkagarriak dira. Ideologia fasista duten taldeek eragindakoak dira, baina demokrazia defendatzen dutela dioten sektore politiko eta sozialek bultzatu dituzte hasieratik. Irmotasun osoz gaitzesten ditugu justifikaziorik gabeko jarrera hauek, Biolentziak ez du tokirik demokrazian. Aulegia da berarekin jolazean ibiltzeko. Jarrera antidemokratiko hauek auspotzen dituzten pertsonak konplizeak dira eta zuzeneko erantzunkizuna dute. Ardura gabe utxak dira. Kontrako jarrerak erabatekoa izan behar du. Baldintzari gabekoa, justifikaziori gabekoa. Egoera honen aurrean bi aukera besterik ez ditugu populismoa, manipulazioa, violentzia eta sistema autoritario bat defendatzea, edo ordezkaritza bidezko demokrazia, pluraltasuna eta instituzioen aldeko jarrera irmoki defendatzea. Gizartea egoera honen guztiaren gainetik dago. Haudela eta, violentzian eta gorrotuan bukatzen duten manifestazioak bertan behera usteko deialdi zintzoa egiten dugu. Euskadi konfrontazio eta tentsio klima honetatik babestu behar dugu. Gure jarrera argia da. Ez berdinen arteko elkarbizitza baketsua, instituzioen defentsa eta ordezkaritza bidezko demokraziaren aldeko apustu sendoa egiten dugu. Elburu honek gizarte osoarena izan behar du. Guztiok interpelatzen gaitu. Salbo gabe, alderdi politikoak, gizartea eta zuzenbide estatua ordezkatzen dituzten erakundeak, agente sozialak eta baita komunikabideak ere. Politika erantzun kizunetik egin behar dugu, ez dago beste biderik, bakean bizi nahi duen gizarteari zorgatzaio. Euskadi errespetutik eta ezberdinen arteko elkarbizitzatik eraikitzen jarraituko dugu, gaur eta beti.